Egunon eta eskerrik asko etortzagatik. Atzo arratsaldean ezagutu genituen Gurutzetako ospitalean eman ziren hainbat arduradunen dimisioak eta dimisio horiek erakusten digute Osakidetza barruan bizi ditugun tentsioak eta ditugun gabezi estrukturalen beste adibide dira. Osasun sailburuak hilabeteak daramatza, bereziki aste hauetan, Madrileko osasun ministrarengan ardurak jartzen, errua botatzen, baina atzoko dimisioak erakusten dute, hemen dugula arazoa eta arazoiei heldu behar zaie. Hori dela eta berriro dei egin nahi diogu osasun sailburuari utz diezaiola baloiak despejatzeari, utz diezaiola bere ardurak kanporatzeari, asumitu ditzala bere ardurak, eta az dezala egiturazko arazoei heltzen eta az dezala arazoak konponbidean jartzen aitzakiak bilatu beharrean. Osakidetzaren gainbera geratzeko eta egoera iraultzeko. Ikusten ari gara, osasun sailak eta Osakidetzako zuzendaritzak medikuen greba ari direla erabiltzen aitzaki bezala denerako. Ari dira erabiltzen aitzaki bezala bereien ardurak eskutatzeko, egiturazko arazoak ez dabiltzala heltzen eta konponbidean jartzen eskutatzeko, eta beraz, arazoi ez baldin bazaie heltzen, egoerak okerrera egiten du. Itxaron zerrenden egoera penagarria ere ezin da saldu medikuen grebagatik. Aurreko urteko bigarren seihilekoan jada ikusten zen, zein zen bilakaera. Sailburuak ezin duena da erabili medikuen greba bere burua eskutatzeko, ardurak ez asumitzeko, bereak izango balira ez bezala eta dena Madrilengan jartzeko. Zeren ezin duguna ahaztu da, eta hau da interpelatu nuenean osoko bilkuran ere esan nion, medikuek beraien mobilizazioetan, grebetan egiten ari diren aldarrikapen gehienen kompetentziak hemen daude. Kompetentzia horiek argi eta garbi zehaztuta daude hemengo autonomia estatutoan, 97ko legean eta 2007, 2008 eta 2009ko lan hitzarmenean. Por cierto, 17 urtez berritu gabe dagoena. Beraz, medikuak aldarrikatzen ari diren lanaldiei dagozkien aldarrikapenak, jardunaldienak, guardienak, ordainsarienak, kompetentziak hemen daude. Beraz, berari dagokio eseri, negoziatzea, eta adostea. Eta horren adibide da, da Galizian gobernua mugitu dela, Nafarroan ere ikusten da hurbilpen bat egon dela eta konponbidean jar daitekela. Beraz, premiazkoa da, eta dei egiten diogu gaur osasun sailburuari, utz dezala bere ardurak kanporatzeari, asumitu ditzala bere ardurak eta az dadila lanean. Zeren Osakidetzan egoera gero eta jasanezinagoa da. Eta urteak daramatzagu Osakidetzari eusten langileen gain esfortzuari esker. Baina horrek muga bat dauka. Eta bada garaia soluzioak jartzeko. Zeren ikusten da joskura guztiak apurtzen ari dela Osakidetzan. Eta medikuen grebak zerbait azaleratu baldin badu da, osasun sistema publikoa salbuespen neurrietan dagoela sostengatua eta hori larria da. Eta horrek eskatzen du egiturazko arazoi aurre egitea, konponbidean jartzea eta berplantamentu bat eta planifikazio bat, gestio bat da eskatzen duena.